Eta oraindik hau prest. Azteko. Bueno, lehenko eskerrik asko, goizeko azken ordu honetan hemen egoteagatik, oraindik. Espero dugu, gure aurkezpena interesgarria suertatzea, eta bai eskerrak gizarte zerbitzuen Euskal Behatokiari luzatu diguzuen konbidapenagatik, gaur gu hemen gure historio apur bat kontatzeko aukera izatearren. Bueno, nosotras venimos de... Gu Fidias Fundaziotik gatoz, bera Itziar Palacios da, eta bera da proiektu koordinatzailea eta nien Ara Arrieta arlo psikosozialeko arduraduna naiz. Eta guk ez ditugu ekarri datu andanak, ez da letra gehiegi ere, gure helburua da bi proiekturen berri ematea. Eta nahi duguna da, ulertzea zer izan den eta zer nolako bidaia izan dugun. Beraz, nik azalduko dizuet, minututxo batean, zer den Fidias, ideia bat izan dezazuen, eta ulertu dezazuen zertaz ari garen, testu inguru izateko, baina azkar azalduko ditutko proiektuak, hori delako interesatzen zaiguna. Fidiasak 14 urte daramatza lanean, gu Lamiakon gaude, Bilbotik gertu, eta bada langile auzo bat, per capita errenta txikikoa, biztanleria migratzaile kopuru nahiko handikoa. Normalean guk 6-18 urte bitarteko gazteekin lan egiten dugu, bazterkeria arriskuan dauden, egoera zaurgarrietan dauden aurrekin eta beraien aurreta gazteekin eta beraien familiekin. Eta guretzat zaintzea oso garrantzitsua da pertsona hauek zaintzea, eta zaintzea nola dauden, eta etxera horrekin tratatu ahal izatea. Sentitu ezaten Fidias dela, ez etxe bat, askotan etxea baino hobea izaten delako, askotan etxe horietan ez direlako ongi sentitzen. Así como el cuidamos con mucho énfasis y lo hacemos pues a través de acompañar. Eta guk laguntza hori eskaintzen diegu, eta lagundu nahi diegu zailtasun akademiko horiekin, baina baita ere baditugu arlo sozioedukatiboko aisialdiko hainbat ekimenak guardetik, antzerkitik sortu ginen, eta hainbat ekimen eskaintzen ditugu. Zer imaginatu hori eskaintzen dugu, txalaparta, kirola denetatik. Eta baita ere laguntza psikosoziala, prozesu emozional eta psikologiko horietarako komplikatuak izan daitezkelako. Eta horre laguntza eskaini nahi diegulako. Eta, zer aipatu nahi dut? Proiektu hau, belaunaldiak. Proiektua 2022an, egin genuen ikusten duzuen maskara, jarrita dugula guk. Oraindik muga asko zeuden, eta hau sortu zen, ikusten genuelako gazteekin, bazagola deskonexio handia adinekoekiko. Asierrek, uste dut horrela izena duela, lehen esan du ez da, migratzaileekin gertatzen dena da, familiak zatituta geratzen direla, eta zeuden pertsona asko, etorri zirena, amagabe, edo familia hemen egon arren harremanik gabe zeudenak, eta ikusten genuena bazen oroar gazten harreman horiek komplikatuak zirela. Eta nahi genuen hurbilpen bat bultzatu. Eta badugunez ere nahi gabeko bakardadearen arazo hori, jada aipatu denez, nahi genuen horri ere heltzeko modu bat aurkitu. Horrela, Leioako egoitzara iritsi ginen, bertan gaudelako, eta ez genekien, adinekoek nahiko zuten, COVID-agatik ere beldur handia izan zutelako, baina horretan hasi ginen. Eta helburua bazen ere batez ere aurreritziak eraistea, oztopoak eraistea, ikusi genuelako gazteek parte hartzen zutenek askotan ikusten zituztela adinekoak emateko ezer ez duten pertsona bezala, ez ze kontatuko diate, ez dute ulertzen mundua, ez dute bizitza ulertzen, ez dute telefona ulertzen, ez? Hor galdua zegoen adinekoek eman dezaketenaren balioa.
eta aldi berean sentitzen zuten adinekoek haiek ikusteko zuten moduaren arabera jolagabeak zirela, ez zekitela gauzak egiten, epaituta sentitzen zirela, eta esan genuen, bueno, hau ikusi behar dugu nola aldatu, zerbait egin behar dugu. Eta historiak harturatzeko asmoa ere genuen, balioan jartzea, batak bestearen istorioa. Garrantzitsua iruditu zitzaigun halaber lotura sortu ahal izatea, gazteen artean, baina beste begirada batetik askotan, haien etxeetan harreman konplexuak izaten dituzte. Eta horregatik, aukera eman genien beste heldu batekin harremanetan jartzeko modu positiboago batean, ezta? Ni zuriz hasi naiteke, aurkeztuko du nire burua nahi dudan bezala, pertsona ezagutuko dut eta ikusiko dugu zer gertatzen den. Eta bide batez ere nahi genuen landu pazientzia, elkarrentzutea, konpromisoa. Hori oso garrantzitsua izan zen ere proiektu honetan, erabaki genuen hasten bagara, hasiko gara konpromisoarekin gainera. Ez golako utziko emozionalki inbertitzen ari den norbait, denbora eskaintzen nahi den norbait, abandonatuta, ez dugu hori sortu nahi. Hori guztiare landu nahi genuen. Beraz, pentsatuz nola egingo genuen eromen hau aurrera eramateko, abenturatxoa aurrera eramateko, batetik ikusi genuen garrantzitsua zela espazioa zaintzea, denak ongi sentitzea. Hasierako gogoeta bat egin nahi genuen, eta esan genuen, nola egin dezakegu, kutxak egin ditzakegu, eta kutxen bidez aurkeztu gure burua. Fidiasen esan genien gure gaztei, begira bakoitzak ekar dezala. Objektu bat, argazki bat eta abesti bat. Bere burua deskribatzen duena. Garrantzitsua da guretzat. Bai? Bada, aurkezpen gutun bat bezala. Ez? Norbaitek ezagutzen ez bazaitu, nola azaldi ezaiokezu zer zaren. Horixe lantzen hasi ginen eta gauza bera egin zuten egoitzan ere. Dinamika oso ederra izan zen, lagundu zigulako identitatearen zati hori lantzen. Zer ikustea nahi dut nik, ez? Etiketa hori ezarago, edo nigandik espero dena zarago. Bizitu dudanarekin, hori guzti alde batera utzita, zer erakutsi nahi dut nik, zer nolako itxura eman nahi dut. Eta hori lantzen joan ginen, eta horrek lagundu zuen ere lotura estutzen. Gazteen artean, ez? Haurtzaroko argazkiak, ekarri zituzten batzuek, sortarrian amonarekin, adibidez gauza asko mugitu ziren. Eta horrela, momentu batean, kutxak aldatu genituen, trukatu genituen, elkarra ezagutu gabe oraindik, Guk igo genituen gure kutxak, eta egoitzakoek ekarri genituen. Eta zer egin genuen, denok elkartu, gazte guztiak, eta kutxa bakoitzetik ateratzen genuen argazkia, eta objektua, eta esaten genuen, zergatik sartuko zuen pertsona honek Eiffel dorrea, frantziarra izango da, edo frantziara joaneko du, edo abesti zarra hau, zergatik. Bentsa ezakezue, gure partatzaileek batez ere reggaetoia entzuten dute, era horretako musika, batean entzuten zuten, ezakit, Rocío Jurado. Xok bat izan zen, baina oso polita eta harrigarria izan zen. Altxorrak balira bezala hartzen zituztelako. Eta oso goxoa izan zen. Gogoan dut neska bateak kutxa ireki eta eraztun bat ikusi zuela, eta erantzun hori bazen bere amonak zuen eraztun baten oso antzekoa, beraz konkitu zen, eta egin genuen izan zen bakoitzak aukeratzea kutxa, eta kutxa hori aukeratzeko irizpidea zen gehien konektatu zuten kutxa izatea. Guk eskueltzarena ere egin behar izan genuen, noski, kutxeen hautaketa hartan, nola baiteko jari egon zedin, esan genuen, pentsatu behar dugu ere pertsona nolakoa garen, ez da? Eta hori egin ondoren, ekartzen hasi ginen, elkarra ezagutu genuen, eta hemen ikus dezakegu, adinekoak Fidiasera etorri zirenekoa. Kutxekin, ere ginen elkarri kontatzen, nondi etorri feldorre hori? Baldu zer ikusirik guk pentsatu dugun horrekin. Eta egia esan esperientzia oso ederra izan zen, oso bitxia izan zen, hor hasi zirelako sortzen lehenengo sinergia horiek. Eta hor hasi ginen ikusten baditugula gauza
asko komunean, askotan ez pentsatzen dugu, baina ikusi genuen baietz, Arkaitz eta joan dituzue hor, han ere badaude, argazkiren batean, eta gero minututxoren bat baldin baduzue, atera aurretik gomendatzen dizuet argazki begiratu bat emateko, bakoitzak, oinean badu bakoitzaren esaldi bat, proiektua haientza zer izan zen ere aislatzen duena, eta bi haue bazinen atletik zaleak, eta bietako batek ere zuen ezaguten San Mames berria, proiektu honen arira, bizitzaren kontua dira eta joan izan ziren, San Mames berrira, zelai osoa izan zuten beraientzat, den erakutsi ziren, eta argazkia egin izan zuten zelaian. Balaxi izan zen beraiekin. Eta dira Moja eta Manuel, nirekin ekarri ditut ere, eta beraien esaldiarekin emaituko dut, eta bada gertatu zenaren adibide bat. Eta proiektua amaieran sinergia horiek hartu eta bikoteak elkartu genituen eta argazki saioak egin genituen. Oso esperientzia berria izan zen batzuentzat. Lehen aldia zen, batzuentzat horrela argazkiak egiten, posatzen, batzuk esaten zen, baina nola jarriko naiz. Esakinen, lasai ezkezkatu, ikusiko dugu nola egingo dugun. Eta gauza komun horiekin, sortzen ziren gauza horiekin, argazkiak egin genituen. Beraz, Santi da, hango argazkian ere ikus dezakezue. Eta Santik rapa idazten du, abestiak idazten ditu, baina kostatzen zaio abestea. Hori ateratza kosta egiten zaio. Eta topaketatako batean, ikusi genuen Valentini rapeatzen ari zela, bere bikotea zen ari. Eta txundituta geratu zen, iruditu zitzaiolako 15 urteko mutiko batek sakontasun handia izan berzuela horrelakoak idazteko. Bera guztiz harrituta geratu zen, ez? Lehen egiten ziren olerkiak eta horre ezaguten zituen, rapa ez zuen hainbeste ezagutzen, eta hor konexio hori sortu zen. Eta argazki hauek ikusgai jarri genituen, herrian oso polita izan zen, familia joan zitezkelako, argazkiak ikustera, adinekoen seme eta alabek jakin zutelako batean zertan zebiltzan sartuta, aita edo ama, eta batzuetan esaten zuten, eske medikoa daukat esaten zieten, eta, medikura goaz, baina korrika gero fidiasera eramanazu. Ez zuten utxegin nahi, beraz etorri ziren argazkiak ikustera, Lehiako saltokietan ere jarri genituen, oso polita izan zen, ez? Eta elkarrizketak ere piztu zituen, ez? Eta argazki hauetan ikusten ditugu gazte hauek, adinekoekin, eta azken batean ikusi genuen baditugula lotzen gaituzen gauza asko. Uste duguna baino gehiago, eta horregatik ekarri ditut ona, Moja eta Manuel, uste dut ez dela inori izen aldatu, gustatuko litzaidake amaitzeko irakurtzea, esaldi bat, iruditzen zeharako oso ongi islatzen duela zer sortu zen proiektu honekin. Geroan utziko dut ere, baina Mojak 13 urte zituen argazkia egin zenean, eta esan zuen arnas hartzeko beharra zuenean, itsasoa begiratzera joaten zel, eta Manuelek esan ziola berak ere gauza bera egiten zuela. Orain elkarrekin geratu gaitezke eta elkarrekin begiratu diezaiokegu itsasoari. Eta Manuelek esaten zuen ezin zuela imaginatu bere adinean hainbeste bizipen izango zituela eta orain lagunak izango zirela. Beraz, horrelako loturak sortu ziren, horrelako sentimenduak, eta oso harrigarria eta oso ederra izan zen. Benetan hasi ginenean ez geneikielako inor animatuko zen, parte hartzera, jarraituko zuten ala ez, saioetara etortzari utziko ote zioten, eta egia zen, ikusi genuena oso ederra izan zen. Orain hitziri emango diotitza eta berak azalduko digu beste proiektua. Eta hemendik aterako naiz. Egunon, yo soy Itziar Palacios, coordinadora de proyectos de la Fundación. Ni fundazioko proiektu kudeatzaileen naiz, eta fundazioko kideekin belaunaldi arteko proiektu hau egingo dugu, eta horixe bera aurkeztera nator. Hau ez dugu sortu gure adingabeek izugarri ondo hitz egiteko eta ederki komunikatzeko, ikusten duzuen moduan proiektu honetako gaztei ez zaiela hau berezik interesatzen zaizkie futbola, merendolak eta bar.
eta itxita genituen ez errazagoa zen ez taileretara eramatea, gurea kontrakoa da, zailtasun bada, ona etortzea, eta merienda egongo da, agian joango naiz, eta gize horrelako estrategiekin ibili behar dugu, eta horrelako tailerak egiten ditugu eraz batzuetan. Eta esaten nuena zen, ez genuela proiektu hau izatea ederriki komunikatzeko, eta baizik eta haien emozioak adierazteko. Izan ere mugikorrarekin ari direnean, edo gazteekin lagunekin ari direnean, hori egiten dute, eta hori nahi nuen guk ere, hau gurekin egitea, eta funtzionatu zuen. Proiektua forma hartzen hasi zen, eta egoitzako jendearekin hasi ginen biltzen, baita adinabekoekin ere, eta tailerrak egin zituzten behin eta berriz egoitzan. Eta gero adinekoak Fidiasera joaten ziren, podcast bat grabatzera batzuetan, emozioz hitz egiten dutenez, batzuetan postasuna zen, beste batzuetan tristura, eta bar. Hemen binaka ezagutzen hasi ziren, zoragarria ikustean nola ari ziren hitz egiten, haien gauza kontatzen, haien esperientziak, eta tailerak joan, tailerrak etorri, gero irratira jaisten ziren. Jai honek esan zigun testigantzak entzutea interesgarria izango litzatekeela. Hau 2023koa izan zen, eta beraz podcast guztiak berri zentzuten hasi naiz, batzuk benetan olioipurdia jartzeko modukoak dira. Eta transkribatu egin dut apur bat bertan esandakoa. Bat beldurraren inguruan egin genuen, eta hor eskuinean ikusten dira egoitzako biak, eta ezkerrean gure gazteak. Eta hor, iruzki batzuk atera ditut podcastetik, eta eriotza sari ziren, gure gazteek kalera irtetean sentitzen zuten beldurraren inguruan, edo Felixek jasan zuen jipoiaren inguruan ere hitz egiten zuen, edo irakaslea ikusten badut, akabatu egingo dut, ez da gizar, eta horrelako kontuak aipatu zituzten. Felixek hori esan zuenean, Albertok esan zion norbait ezin dela indarrez ezi eta askatasunetik kanpo. Sekulako esaldiak botatzen zituzten egia esan. Eta aipatu nahi nuen Albertok podcast hori grabatu zuela anaia hil eta hurrengo egunean, pentsa. Eta nahiago zuen podcastak grabatzera etorri egoitzan gelditu baino. Jakin baitzekien Javi barrenak botako zituela eta asko zobetu egongo zela. Javi hor momentu horretako kidea zen. Tonik esan zuen kartzelan egon zela, 10 urtez, eta emozio ez orduan inorketzuela lesiorik emateko. Sekulako testigantzak egia esan. Bat bakarra argitaratu izan dugu YouTubeen, izan ere gazteek kontatutako esperientziak babestu egin behar direlako, eta hortaz ezin ditugulako plataformetara igo. Es cuando este chaval, que es de nuestra fundación. Horko mutil hau gure zerako da, fundaziokoa da, eta suizidioaz ere hitz egin zuen, atera kontua, guri ere etzegoen aipatu. Ez dakit sortzen den giroa den, edo adineko pertsona horiek duten indar hori, zure barrenak askarazteko, ze izan ere ziurrenik beste batzuekin ez litzateke hori gertatuko, eta uste dut horrek ematen duela zer pentsatu. Bueno, Manuela solamente le daba el asco el bat. Manuelari nazka ematen zion egoitzako komunak, beste zerkez, itxuraz, baina beste lagunen batek esan zuen, gazteren batek esan zuen, eskolan bullyinga jasaten zuela, eta hori ere ez genekien, eta hortxe esan zuten. Beraz, gauzak gertatzen ziren. Hau apur bat entzutean nahiko nuke, azken hausnarketa oso garrantzitsua delako, azken minutu bat besterik ez da, ez zait guztet nahasiko, baina
hor aipatzen dute zergatik merezi izan duen proiektu hau egitea. La ayudas, tú eres su fuerza. Sí, Y rezas también. no sé mucho. Bueno, cada uno es cada uno. Bueno, nada, para cerrar solo os quería preguntar a ver si creéis que estos encuentros en la residencia, incluso este espacio para hablar, porque parece mentira, ¿no?, que personas con tan diferencia de edad se encuentren y se generen estos momentos Es tan verdad, emotivos, ¿no? Es verdad. Y bueno, ¿creéis que tiene beneficios para vosotros o Sí, cómo lo veis? Yo me he desahogado todo ahora aquí. Yo sí, a mí me parece extraordinario. Yo en aquel pienso mucho. ¿Qué has dicho? Que pienso mucho en ti. Yo también, Maite. Sí, de verdad. Sí. Ser pacífico es muy grande, ¿eh? Y por vuestra parte, ¿qué beneficios o qué os da estar con Angelina y con Maite? Conocer nuevas experiencias y un poco también me ayuda a conocerme un poco a mí mismo también. Pero Maite, respondiéndote, es que yo soy una persona muy cerrada, entonces yo suelo hablar mucho, pero lo justo. Entonces ya poco a poco irás conociéndome. Espero. Yo pues ya, como quien diría, pues esto es mejor que el psicólogo. Ya solté todo lo que tenía que decir y... Es mejor que el psicólogo, sí. Sí, y pues no sé qué más decir. Me gustó estar en esta media hora, o no sé cuánto tiempo pasó, con todos ustedes. Y estoy mucho mejor, más reconfortada ahora que he dicho cosas. Me siento mejor, voy a dormir como un bebé. Muy bien, bueno, pues nada, con todo lo que hemos comentado aquí ya acabamos y bueno, pues ya irán viniendo más personas y continuaremos hablando sobre los diferentes temas. Muchas gracias. Pues esto es un poquito... Hauxe da azken hausnarketa. Una batalla de pollo. Igual lloro, ¿eh? Negar egingo dut. Zalantza genuen, funtzionatuko ote zuen, eta funtzionatu zuen, eta aplikatu nahi baduzue beste dozein lekutan, esan eta kitxo. Eskerrik asko.